iruditzen zait, etorkizuneko eraldaketak daukala ikaragarrizko garrantzia landareriarekin hirietan zer egiten ari garen. Konprobatuta dago, zeinen garrantzitsua den temperaturak jeisteko eraikitzen ari garen herri eta hirietan landareria eta zehazki zuhaitzek egiten duten funtzioa. Nire proposamena litzateke zuhaitzak eta zuhaiztiak eta basoak ere bai planifikatzea, ze espazioa behar dute eta oso espazio urritza eta kalitate gabekoa eskaintzen ari gara orain hirietan. Dudarik gabe, uste dut herritarrek eskatu behar dutena agintariei eta egintariek egin behar dutena da zuhaizti eta basoak gure hirietan lekua izateko plangintza bat eta aurrekontuetan bestelako presentzi bat izatea aldaketa hori gauzatu ahal izateko.